Ninguna persona es ilegal. Abajo los muros de la vergüenza. Europa tiene las manos manchadas. España, canalla, abre la muralla. España, canalla, abre la muralla. La misma clase obrera, nativa o extranjera. La misma clase obrera, nativa o extranjera. Mediterráneo. Aquí la autoridad nos advierte que no podemos estar delante de palacio por decisión de la autoridad superior. Con que ante tantas leyes mordazas y como no merece la pena pagarles la visita, hemos decidido pasarnos a la acera del frente y que les dé. Gure ahotsa zuen ahotsekin egiten dugu bat salatzeko. Hegoaldeko herrialdetatik etorrita Europar Batasuna zeharkatzen saiatzen diren pertsonen oinarrizko eskubideak zalpaketa sistematikoa jasaten dutela salatzeko. Zaudeten herrian jarri nahi dugu arreta. Jasaten ari zareten egoera larria dela eta. Ez bakarrik muga zeharkatzeko saiakerak situazio hiltzaileak eragiten dituztelako, baita leku babesak benetako detentzio eta tortura kartzelak bilakatzen ari direlako. Eta arreta jartzen dugu ere gobernu ordezkaritza honetan, Europar Batasunak ezartzen dituen politika xenofoboen eta arrazisten erakusgarri, Madrilgo gobernua jarraitzaile fidela delarik. Hemen ere badutugu CIEak, hemen ere baditugu arresiak, hemen ere ez da asilo eskubidea errespetatzen, ez da harrera duin bat izateko eskubidea onartzen, ez da pertsonen aske zirkulatzeko eskubidea ere bermatzen. Jakin ezazue, zuen ekintza ausartek hemendik jarraituak, txalotuak eta sustatuak izaten ari direla, hemen jarraitzen dugun guztiengatik. Inorrez delako ilegala, gure lurraldean pertsona guztiak direlako ongi etorriak. Que queremos el cierre de los pies, cuando lo queremos, ya, ya, ya.